Iepa, josepa, kaixo guztiei, ni Iruñe naiz arkakuso bezala ezaguna saren, eta hementxe nago alternatiben herriakeko kidek proposatutako erronkarekin jarraitzeko. Beno, gaurkoa bideo berezia izango da, ze aurreko bideoetan egin bezala, gaurkoan erakutsiko dizuegun edo egingo dugun errezeta postre bat izango da. Eta postrea bazkari eta farietan azkeneko platera den moduan, gaurko bideo hau erronkaren azkeneko bideo izango da. Alternatiben herria Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartaren Asambladak datorren ekainaren bian Iruñan antolatuko duen ekimena da. Gure bizitza, zein natura, arriskuan jarri gabe, beste modu batetara bizitzea posible dela ikusarazi nahi dute besteak beste. Iruñan egingo dena ez da Euskal Herrian egiten den lehenengo alternatiben herria. Izan ere, Baionan zein Bilbon bere momentuan martxan jarri baitziren beste alternatiben herria. Iruñeko alternatiben herria, bos auzotan edo bos gunetan banatuko da. Arragoa, auzo ekonomia, bizian hitzak eta duinak, herria eta lurrak, eta burujabetza. Era berean, ekimenean parte hartu nahi izanez gero, aukera ezberdinak dituzue. Batetik, ekimena antolatzen ari diren asanbladetan parte hartu dezakezue, edo eta bestetik, egunean bertan, auzoetan egingo diren azoketan, zuen alternatiba eta proiektuak erakutsiz eta partekatuz. Horretaz gain, infrastruktura bilatzen lagundu dezakezue, bai maiak, jaimak, karpak, aulkiak edo dena delakoa topatzen lagundu ditzazkezue antolatzaileak. Errandudan bezala, alternatiben herria laguntzeko aukera ezberdinak daude. Horietako bat, itxulapikoa.eus plataforman martxan jarri den crowdfunding kampaina laguntza izan daiteke, edota zuzeneko ekarpen ekonomikoak egitea. Dagoeneko jakin modu zuenez, informazio guztia alternatiben herria ekimenaren webgunean topatu dezakezue. www.alternatibenherria.eus webgunean alegia. Bertan, topatu ditzazkezue asanbladen egutegia parte hartzeko modu ezberdinak, ekimena beraren inguruko informazio eta manifestua. Horretaz gain, ekimenaren inguruko informazio gaurkotua nahi izan ez gero, alternatiben herriak bai Facebooken zein Twitterren dituen profilak jarraitzazkezuen. Eta azalpenak alde batera utzita, hartu poligrafoa, arkatza, papera, edo gure errezeta marabilloso hauek apuntatzeko behar duzuen guztia, eroso jarri, adi egon, zebagoaz, sukaldera! Errezeta honetarako beharko ditugun osagaiak honakoak dira. 100 mililitro olio, guk bardea olioa erabiliko dugu. 3 arrautza, gure kasuan gunekoko arrautzak aukeratu ditugu. 200 gramo irina, arginarizekoa erabiliko dugu guk errezeta hau egiteko. 150 mililitro jauregiako esnea, legami sobre bat, 3 sagar, 150 gramo panela azukre, eta kanela goilarakadatxo bat. Egingo dugun lehenengo gauza arrautzak kaskatu eta barrukoa bolandira botatzea izango da. Jarraian panela gehituko dugu, olioa, esnea eta gatz pixka bat botako dugu ere bolera. Batidoraren laguntzaz dena nahastuko dugu masa homogeneo bat lortu arte. Aurretik zatikatu dugun sagar bat gehituko diogu masari eta irabiatzen jarraituko dugu sagarra desegin arte. Behin sagarra desegin dela, irina botako dugu bolera eta barilla baten laguntzarekin dena ongi-ongi integratuko dugu. Jarraian kanela eta legamia botako dugu eta masa homogeneoa lortu arte barillaren laguntzaz nahasten jarraituko dugu. Behin masa homogeneoa lortu dugula, atxoiten utziko dugu. Bitartean, erabiliko dugun bizkotxo moldea gurinez blaituko dugu eta laberako papera gehituko diogu. Hori egin ostean, aurretik xe zatikatutako sagar satiak nahi dugun diseinuaren arabera jarriko ditugu molde guztia tapatu arte. Jarraian, masa moldera botako dugu, molde osoan zehar batzen dela ziurtatuz. Moldea labean sartuko dugu, 160 graduko temperaturan, eta bertan utziko dugu 50 bat minutuz. Denbora pasa ostean eta bizkotxoa egina dagoela ikusten dugunean, labea itzali eta bizkotxoa kanpora aterako dugu. Bizkotxoa oztu dadin, moldetik aterako dugu eta plater batean polit-polit jarriko dugu. Azte goxioa gaurko errezeta. Eta aurrekoak bezala, errez-erreza. Eta orain,
zuen txanda da. Jantzia mantala, hartu behar duzuen guztia eta sukaldatzera. Ogoratu zaitezte zuen errezeta goxo-goxo horiek gurekin sare sozialen bitartez partekatzea. Horretarako alternatiben herria aipatu eta hemen baitraola erabili dezakezu. Venga, zuen errezeta goxo-goxo horiek ikusteko eta frogatzeko desiatzen gaude. Hasieran errandu dan moduan, bideo hau erronkaren azkeneko bideo izango da. Hori dela eta alternatiben herria antolatzen dabiltzan pertsona guztiei eta bereziki erronka hau luzatu didatenei eskerrak eman nahi nieke primeran pasatu baitu bideo hauek egiten eta bereziki errezeta horiek sukaldatzen. Eta gogoratu, ekainaren bian Iruñeko erdialdea alternatiben herria bihurtzeko zita bat daukago. Bertan ikusiko dugu elkar. Aio, pelaio!